Kaixo, digitalizazioko ikastaro honetan sei jarduera burutuko dugu ondoren, eta hemen ikasleontzat pilula bat sortuko dut adimen artifiziala nola erabili sortzera goazenean, ez? Sortzaile bezala, ez da? Orduan, aurroko aplikatzen da, alegia. Adimen artifizialeko tresnek ematen digutenarekin kritikoak izan behar gara, baina sorkuntzari dagokionez oso tresna altzua dela ez argi dago. Pila bat tekstu sortu dezake eta irudiak eta bar berehala, ez da. Orduan, hori argi dago, baina baita ere oso zaila izango da lehenengoan nahi dugun emaitza lortzea. Beraz hor, iterazio batzuk egon beharko dira, doikuntza fase bat seguruenik izan beharko dugu. Orduan, azalduko ditut bi LLM ondoren, ezberdin eta bi material mota ezberdin sortzeko, ez da, bai irudia eta bai testua kasu honetan. Eta testu ingurua da ikasleak erronkan daudela aurreko perkatu faseetan egin dituzte bilaketa faseak eta doitu dituzte beraien nahi duten, hartu behar dituzten bideak argi daukateia da. Orduan orain honetan nik erabiliko dut sorkuntzarako faserako pentsatu dut dokumentazio sorrera fase batean nagoela, ez dokumentazio bat sortu behar dute ikasleek momenturen batean, eta dokumentazioa sortzeko primerako tresna izen leike hau, ez da. Orduan, hemen ikusten duzue Gemini, ez da, eta hau da lehenengo LLM erabiliko nukeena dokumentazio hortarako portada bat sortzeko adibidez. Irudi bat nahi dut, eta hemen azaltzen diot, adimen artifizialari, zein kontekstutan nagoen, eta kontestu horretatik abiatuta, ez, lehengo pausu berdinak, ez da, lehengo bilaketan eta atera ditudan emaitzetatik, nik ja zentratu dut, esan dut, nik Kafka nahi dut, Azure Data Lake eta Microsoft BI, erabilitut, egin beharkoa, eta dokumentazioa sortu nahi dut, ez da. Lagun dizadakezu dokumentazio honen sorreran, esaten diot, dokumentazio honen irudi bat sortzeko, honekin bat datorren irudi bat sortzeko, eta hemen hasten da pentsatzen denbora asko egiten du, esaten diot dokumentazio teknikoa dela, eta orduan hemen pentsatuta gero botatzen dit irudia, eta irudia da oso teknikoa, ez da, azalpenak emateko oso ona, baina igual portada baterako ez. Orduan, hemen argi ikusten da, nola, nik, hasieran ez dudan asmatu, baina oso normala da, hasieran batean ez asmatzea, ez? Orduan, interazio hori, ez, horren garrantzia, orduan, fintxe horrenetan esaten diot, oso ondo, baina nik hemen, teknologiak garrantzi gutxiago izatea nahiko nuke, eta irudia nahi dut izatea, pixkat erakargarriagoa. Eta berak pentsatzen du berriro eta botatzen dit beste irudi hau. Eta hemen ikusten da, argi eta garbi, askoz ere fikzionalagoa, igual erakargarriagoa da, baina ez nau betetzen. Orduan, esaten dio, pixkat errealagoa izan leike hau baino, ez? Eta hemen jarraitzen du berak aurrera atatzen. Orduan, hemen geratuko du parte hau irudiari dagokionez. Ikusten da argi, kontekstu argi bat azaldu behar diogula, eta ematen digunaren gainean segurazki iteratu behar dugula, guk nahi dugun edo hasiera batean buruan genuken ideia hori aurrera eraman arte. Baina baita ere nahi dut azaldu, irudiaz aparte, dokumentazioa bera, ez, sortzeko ere honek lagundu gaitzak, ez da. Eta hemen, kasu honetan, ChatGPT-ra joango gara, eta hemen ideia berdina, hasiera puntu berdina, pixkat detaile gehiagorekin, ze hemen bai noski berak sortu behar dit dokumentazioa, orduan argi eta garbi azaldu behar diot zeren dokumentazioa nahi dudan, eta esaten diot nola nagoen erronka batean, nola ikaslea naizen, baina enpresa batenerako lanean ariko banentz bezalako erronka batean nagoela, eta teknologia hauek erabiltzea erabaki dudala, eta orain prozesu horren dokumentazio orokorra sortu nahi dudala, baina enpresako teknikoentzat, ez da, espezifikatzen diot zer motatako dokumentua nahi dudan, ez zer motatako lenguaia edo norentzat gidatuta dago, oso garrantzitsua dira gauza hauek espezifikatzea.
eta esaten diot, lagundu diezadakezu sorkuntza fase honetan, hemen ikustu duzue, login egin gabe ere aritu daitekela tresna honekin, eta hemen, beti hasiera batean oso baikor eta konplaziente, ezta? Erantzungo gaitu, eta gero hemen hasiko da bera datua botatzen, ezta? Eta hemen hasten da datua botatzen, eta ikusten dugu dokumentuan helburua eta audientzia, gutxi bera ulertu duela, baina hemen jartzen dizkit 3 audientzia desberdin, hiru perfil tekniko ezberdinentzat, eta horregia ni ez aiz gustatzen, nik nahi dut konkretua izatea, eta esan, badukat buruan gauza bat konkretatu behar dudana. Arkitektura orokorra, zer nola banatuta dauden gauzak, eta aurreko gaian eta bilaketan eta aurkitu izan ditudanak, eta hemen hemen pixkat atxerago azaldu diot hemen puntu honetan, audientzia nahi dudala izatea ingenierintzat, bakarrik. Eta bestalde, IoT simulazioa ez dela dokumentazioa sartu behar. Enpresako benetako datuak izango ditugula, orduan. Hainbat gauza ikusi ditut hor, baina batzuk kendu nahi ditut. Orduan, hor ematen diot horri, eta berak filtratzen dit, eta esaten dituz ondo, begira, orduan hau, daukasuna, eta botatzen dizkit hemen, hazen zait nola banatu kodea eta bar, eta hainbat puntu botatzen dizkite. Baina, hemen ikusten ditut, segurtasuna, pila bat puntu, eta iruditzen zait behar badak gehiegi, ezta. Eta orduan hemen esaten dionik, horretuko pixkat bideoa, hemen esaten dio. Oso ondo, baina datuen ingestioa nahi dut fokoan hartzea. Pixkat, lehenago, ez dala ikusten hemen. Eta esaten diot hemen, pixkat atxerago, hemen. Barkatu. Hortxe. Zehaztea, barkatu hemen, saltzen zait zerbait, eta ez dut ondo ikusten. Zehaztea nahiko nuke, sakondu dezakezu Kafka teknologiaren inguruan hori da. Eskatzen diot, sakondu dezala Kafka teknologiaren inguruan, orduan. Hemen, esaten du oso ondo, Kafkaren produzioaren aldetik begiratuko diot bizkat, eta hemen, esaten dit, datuaren ingestioa horrela izango da, eta partizionamendua, Kafka puntuan zuzenduta bota dit dana, ezta? Orain joan naiteke puntuz puntu, hasieran bota dizkidan puntu guzti horietatik eta filtratuta gero geratu nahi izenekin, banan dokumentazioa sortzen, irakurtzen eta ikusten zer jarri dezakedan parte horretako dokumentazioan, ez? Orduan, horrela fintzen, heltzen zara nolabait hasierako eskema batetik irudi bat bukaerako irudi bat izatera, eta fintzen eta doitzen joaten emaitzak.